Ara, begira zer dagoen hemen. Txikitako gure argazki bat. Zure familiarena? Zuek zarete? Bai, ospakizun batekoa da. Osabaizebak ere gurekin daude. Hemen gaude guztiok. Mutilak gure nebak dira. Antton, Eneko eta Jon. Antton eta Jon ezagutzen ditut, baina Eneko ez. Eneko makurtuta dago, behean. Enekoren eskuinekoa aizpea da, nire aizpa. Eta ni hau naiz, ezkerrekoa, osabari esku eman da. Osaba, zure aitaren anaia? Bai, aita eta osaba inaxio anaiak dira. Eta osabaren ondokoa izeba izango da, ezta? Badaukate seme-alabarik? Ez daukate aurrik. Haientzat gu gara seme-alabak. Osabak inaxio izena du, eta izebak Maite. Aizu eta hauek? Enekoren atzean dauden bi mutilak? Antton eta Jon dira. Antton ezkerrekoa eta Jon eskuinekoa. Berdin-berdina dira. Bai, baina ez dira bikiak. Eneko zaharragoa eta handiagoa da. Eta atzean goian aita eta ama daude. Elegante daude. Angel argala da altua, eta arropa hoiekin. Bai, aita luzea da. Ama berriz txikiagoa da. Eta emakume ederra. Bai, emakume elegantea da, mirari.